Bueno, ni jaiotzez, La Mantxeko herri txiki bete jaioa nauk, Lezuza izenekoa, Albaceteko provintzian, da, familia osoa, 6 urte nitulanik, etorri ginduzean Euskal Herria. Eta hizkuntzarekiko guk izan dugun karrera, guk euskaltegi hobena gutzeko izan nuen, atango aia aliatzea. Gukan euskeraz bere alaxe ikasi genuen, naiz eta nire ama hizkuntza ez izan, ez? Nik betidanik sentitu izan dut, nire bizitza euskeraz egin behar nuela hemen. Nahi eta nahi ez, ez? Nik arra ikusten diat, nahi eta nahi ez, nik euskeraz, emengo hizkuntza izanik, errespetu osoarekin, eta neiri ala gustatzen zaidalako, eta horrela bizi nahi delako. Euskeraz. Ana jitu ila Espania, wa ahtarimu jami' al-thaqafat wa al-diyanat, wa أنا جئت إلى هنا إلى البسك 4 سنوات أقيم هنا في جيبوسكو سان سيباستيان وأبنائي أيضا يتحدثون اللغة البسكية بطلاقة وأنا أفهمها لكن لا أتحدثها أتحدث الإسبانية بطلاقة وكما أنني أنا بما أنني أنا أحب الجميع أن يحترم ثقافتي وديانتي أنا كذلك أحترم الثقافة الباسكية وأحترم الأوسكيرا. Bueno, nik euskera ama hizkuntza dut eta orain arte behar bada ez diot beharrain garrantzi eman hizkuntzai. Azken finean nik euskera zitzaitet egunerokotasunen eta hori normala kontsideratzen dut. Baina guain hasi naiz konturatzen, Olaberri bezalako herri txiki baten euskerak balio ezakela elkartzeko gure artean. Eta euskera izan daitekela Olaberritar guztion elkargune. Ibainetako mendi gainetatik gatoz. Itzaltzuko bardoaren ahots gardenetatik gatoz. Zainetan ezurrak dituzten bide bazterrez beteriko errepideetatik gatoz. Ternuako euskaldun bale arrantzaleetatik gatoz. Izatea ere ukatzen diguten altxamenduetatik gatoz. Bizitzea oztopatu diguten hiletetatik eta belarrietan durundi egiteari utzi ez dioten torturetatik gatoz. Euren burua ez, beste guztiena zaindu zuten emakumeen bular moztuetatik gatoz. Galtzaile izatearen kontzientzia kolektibo batetik gatoz. Eta gaur, dena irabazteko duen herria gara. Bada kale ilun bat non emakumeak atzera begiratu beharrik gabe etxeratzen diren. Gu bertarantz goaz. Bada ostatu bat non aspaldiko lagunak beraien hizkuntzan solaserako eta kanturako elkartzen diren. Gu bertarantz goaz. Bada herri bat non milaka herritarrek gau eta egun 100 kilometro korrika egiteko ilada luzeak osatzen dituzten. Gu bertarantz goaz. Bada auzo baten, kale baten, plaza baten, erreka hortzadartzen duen zubi baten, euskaraz aritzea, pentsatzea, musukatzea, jolastea eta bizitzea erabaki duena. Gu horrantz goaz.